Kaixo, 350.000 biztanle ditu Bilbok, oin biko biztanleak esango dugu, gizakiak. Izan ere, gurekin batera bestelako animalia batzuk ere bizi dira, hirian espazio bera konpartitzen. Elkar bizitza batzuetan, baketsua da, baina beste batzuetan arazoak sortzen dira. Zeintzuk dira gure bizilagunak eta nola konpontzen gara haiekin. Has gaitezen. Gure hiri eta herrietan era guztietako animaliak bizi dira. Begibistara ikusteko modukoak direnak, baina baita gizakiarentzat ikusteko zailagoak direnak ere. Horiei buruz hitz egiteko, Euskal Herriko hiribururik jendetsueneko adituengana jo dugu. Jon Uribarri Atutxa, Bilboko udaleko osasun eta kontsumo saileko arduraduna da, eta besteak beste, fauna horrek kalean sor ditzaken osasun publikoko arazoak kudeatzeaz eta kontrolatzeaz arduratzen da. Kaixo, Jon. Kaixo, egunon. Bilbo erdigunean gaude. Erdigunean, udaletxe ondoan. Fauna urbanoa zitzekin nahi dugu. Animaliak non nahi esan daiteke. Non nahi, ikusten duzu erreka ondoan gagozela, eta hemen ikusten duzu txoriak, kaioak, ubarroi bat, ahateak. Zuek Bilboko udaletxetik horiek guztiak kudeatzeko lan egiten duzu ez, da? Bai, legeak holan agintzen du, alde batetik kudeatzen dugu, konpainia animalien kudeaketa egiten dugu, eta beste alde batetik, izurrite edo lehen aipatu dugu zenak batez be arratoiak eta intsektoak, labezomorroak batez be, legeak aginduta, euki behar ditugu planak espezifikoki horretarako antolatuta. Kudeaketa noski elkarbizitza baketsua izan da din, ez da, arazorik sortu ez da din. Guretzat, importantena da, harreman hori zaintzea, populazioaren kontrola egitea, gure helburu printzipala dalako osasun publikoa babestu. Horixe da gakoa. Dano dakigu animaliak eta batez be izurriteak provokatzen dabenak, arratoiak eta transmititu egiten da bezala hainbat gaixotasun. Gaixotasun horiek kaso batzutan animaliak dira reservorioak, osea eurek sufritzen dabe gaixotasuna, baina ez dabe esan daigun kutsatzen, baina beste kaso batzutan euren papera da vektore moduan. Osea, transmititu egiten dabez horrek gaixotasunek pertsonei. Arratoiak dira behar bada zuen lanaren edo zaintza horren ezakit helbururik garrantzitsuen. Bai Bilbon eta bai hiri guztietan, herri guztietan. Eta hor legeak aginduta behartuta gagoz plan orokor bat, plan intensibo bat arratoien poblazioa kontrolatzeko. Bilboko karraskarien kontrola beste edozein udalerritakoa bezala plan integral baten bidez egiten da. Lehenik behaketa lana dago, ondoren diagnostikoa eta jarraipena egiten da. Eta azkenik beharrezkoa bada, plana gauzatzen da. Bilboko auzoetako batean gaude eta arratoiak hiltzeko tranpa mekaniko bat ikusten ari gara. Hau bereziki, hiriko saneamenduan erabiltzeko diseinatuta dago, oditerian. Trampak bi zati ditu, alde batetik oditeriara egokitzen den alde mekanikoa du. Arratoia korrontearen kontra etorriko da, eta halabeharrez arrapalatik igo beharko du trampan sartuz. Bertan, pistoi bat duen sentsore bat aktibatzen da, eta berehala hiltzen du. Bestetik, alde mekanikoa finko eusteko balio duen beso antzeko bat du. Hor, teknikariei seinaleak bidaltzeko balio duen igorgailu bat dago. Tiro egin ostean, informazioa jaso eta igorgailuaren bidez datuak bidaltzen ditu.
zer ordutan egin diren tiroak eta zenbat heriotza eragin dituzten. Urtean zehar egindako tiro guztien historikoa ere egin daiteke, edo hemen zenbat denbora daraman kalkulatu. Izan ere, sistemak duen abantaila da mugikorra dela. Karraskarien kontrako teknologia honek ez du pozoirik erabiltzen. Arratoiak hiltzeko orain arte ohikoenak eta erabilienak izan direnek ez bezala. Karraskarien populazioa gorantza doa, hein handi batean aldaketa klimatikoak eragindako temperaturen igoeragatik, baina baita gure kaleetan gero eta janari hondakin gehiago pilatzen direlako. Esto es para hacer el tratamiento para las ratas en superficie. Gainazalean dauden arratoien tratamendurako da beste hau. Lorategietan, arratoi zuloetatik gertu jartzeko sistema bat. Sentsore bat du trampa honek. Sentsoreak balio du zepo bidez harrapaketa mekanikoa egiteko, edo bestela pozoia erabilita funtziona dezake. Kasu honetan, plazeboa jarri dugu, arratoi erakarle bat da. Kaxaren barruan jartzen dugu eta igorgailuak distantzia neurtzen du, jakiteko jakia probatu duten edo ez. Sistemak SIM txartel bat du etengabe datuak bidaltzeko. Horren bidez dakigu arratoi bat noiz sartu den trampara eta zerbait jan badu alerta bat bidaltzen du. Nos envía una alerta de que ha habido consumo. Oro har, trampa eta sistema horiekin gure hirietako arratoien populazioa kontrolpean mantentzea lortzen dute. Usoak ere ikusten dira. Bai. Usoak bihurtu dira arazo bat. Badakigu, etxeetan, kaleetan, zikinkeri pilo bat sortzen dabela, eta ez da zikinkeri bakarrik, usoak izan daitezke bai gaixotasunen transmisoreak. Publiko arazo bat. Eta orduen kontrolatu egin behar da populazioa ere bai. Eta nola egiten duzu, kontrol hori? Bai, egiten dugu kontrola. Gitxi gora bera izurrite plan kontrol guztiak antzekoak dira. Guk ez dugu egiten tratamentoak kontrol barik. Beti aurretik egiten da diagnosi bat, eta horren arabera antolatzen dira urtero 2 kanpaina orokor Bilbo osoan, non kanpaina honetan 50 puntu baino gehiagotan, aste 2 harinago, elikatu egiten dira usoak, eta azkenengo egunean harrapatu egiten ditugu, eta gero kudeatu egiten dugu poblazioa, harrapatutako poblazio hori. Eta intsektuak, ez? Behar ez dira hainbeste ikusten, ez dira hain agerikoak, baina hor da, eta arazoa dira. Claro, ez dira ikusten, asko txikiagoa direlako, eta leku esan daigun ez biztako lekuetan da bizelako. Zein intsekturekin egiten duzuen lan? Batez be lana kontrolatzeko eta tratamentoak egiteko eta labezomorroa. Daukagu espezie desberdinak, labezomorren artean, arruntena, estoldetan dabizenak eta hiri guztietan dire labezomorro beltzak, eta gero dagoz labezomorro marroia edo rubioa esaten dana, hori bizi da etxe bizitzetan. Zer egiten duzu ezuek labezomorroekin? Labezomorroekin berdin egiten da plan orokor bat, arratoien kasuan 2 kanpaina egiten dira urtero, eta labezomorroetan egiten da kanpaina orokor bat, eta izaten da udaberrian. Orduan hasten da euren ugalketa zikloa martxan jartzen, orduan egiten da. Labezomorroek bizirik iraungo lukete hondamendi nuklear baten ondoren? Ez. Hiroshimako eta Nagasakiko bombardaketa atomikoen ondoren hondakinen artean ikusten zen bizizantzu bakarra labezomorroak ziren, eta horrek piztu zuen teoria hau. Baina animali hauek lirateke bizirik irtengo eraso nuklear batetik, ez beste inor ere. Leherketaren ondoren sortzen den sustko bola ikaragarria da, eta atzetik datorren erradiazioak bizidun guztien DNA-ari eragiten dio, mutazioak eraginez. Hori bai, labezomorroak gu baino askoz erresistenteagoak dira,
10 aldiz erradiazio gehiago jasan dezakete. Etxeko animaliak geroz eta gehiago dago, ez da ikusten ditugu, txakurrak, katuak, horiek ere zuen lan eremuan sartzen dira? Bai, ja urteak eta urtea dira, baina oin daukagu lege barri bat, oin urtebi urten zana Euskadiko lege barrie, konpainia animaliak babesteko legea, eta lege horretan argita garbi esaten da, udalen ardurea dala kaletik galduta edo abandonatuta dauzen konpainia animali guztiak bildu egin behar duguz, gure zentrora eroan, eta gure eginkizuna da saiatu usaba bilatzen animalia entregatzeko barriro. Kasu batzutan ez dugu usabari bilatzen, segaitik, animalia ez dagoelako identifikatuta. Txipa derrigorrezkoa da. Derrigorrezkoa da. Txakurrek bai, katuek ez dakit? Txakurren kasuan betidanik izan da, edo ja urte asko dira beharrezkoa dela, eta katuen kasuan, azkenengo aipatu doan lege honetan esaten da moduan, katuetan ere gaur egun beharrezkoa da. Ez dakit gaur egun jendeak kalean uzten dituen txakurrak edo katuak. Zoritxarrez, bai. Nik esango neuke arazoa gitxitu egin dela kasu honetan, baina jarraitzen dugu jasotzen urtero txakur pilo bat. Kopuru enoa esaten oso altua, baina bai kopuru importante bat ez dauka identifikaziorik. Eta hori da oso arazo larria. Ez badago identifikaziorik ezin usaba bilatu. Gero, gure helburua da, eta horrela egiten dugu, animali horiek adopzioan, saiatu behintzat adopzioan ateratzen gure zentrotik. Bitartean, zaindu, elikatu, babestu, eta zaintza veterinarioak eman behar beste. Azken aldian asko entzuten den beste arazo bat edo errealitate bat da kaleko katuen koloniena, ez da? Biodibertsitatean eragiten dituzten kalteengatik. Azkenengo urteetan danok ikusten dugun gauza bat da, gerota katu gehiago ikusten ditugu kalean. Jendeak jaten ematen die. Lehen esan doa moduen, oin urtebi aprobetako legean, lege horrek agintzen dozku esateko, poblazio horiek kudeatu egin behar dugu zela. Gure helburu printzipala da poblazioa kontrolatzea. Hondarribiko katuak elkartearen sortzaileak dira Irati eta Luzia. 5 urte daramatzate Hondarribiko espazio publikoan dauden katuez arduratzen. Batetik, katu populazioaren kontrola arduratzen dira. Izan ere, erraz ugaltzen dira animalia hauek eta antzutzea komeni da superpopulazioa ekiditeko. Bestetik, babesa eskaintzen diete. Babesa da animaliari bizitzeko behar duena ematea. Batez ere bi gauza, albaitaritza zaintza eta ondo elikatuta izatea. Hondarribiko katuak elkartea, katu koloniak kontrolatzen lan egiten duen elkarteetako bat da. Asko dira lan hori egiten dutenak, izan ere, legedi berriaren arabera, udalerrien ardura da kalean bizi diren animalien zaintza egitea. Katuen kasuan, gehienetan horrelako elkarteak edo pertsona altruistak arduratzen dira, udalek finantzatuta, jaberik ez duten kalekatuak hartzeaz eta antzutzeaz. Harrapaketarako materiala erabiltzen dugu katua modu seguruan harrapatzeko, klinikara eraman eta ondoren bere tokira itzultzeko. Orduan, egiten duguna da jakia jarri kaiolan eta katua harrapatu, tapatu, klinikara eraman eta aurrerago modu seguruan lehengo tokira itzuli. Hori zer metodoaren bidez egiten da. Harrapatu, esterilizatu eta itzuli. Ez dira edonon askatzen, baizik eta animalia kaiolan jaso zen leku berera itzultzen da. Horregatik itzuli esaten zaio eta ez askatu. Salbuespenak salbuespen, kalekatuek ez dute gizakiekin elkarbizitza arazorik sortzen.
Arazoa beste bat da. Gizakiok ekarritako espezie horrek biodibertsitatea kaltetzen du. Komunitate zientifikoak denbora darama arrisku horretaz ohartarazten. Bueno, un gato es un depredador, ¿no? Y todos los depredadores pues tienen... Katua harrapari bat da, eta harrapariek harrapakinak dituzte jomugan. Kaleko katuen arazoa da espezie exotikoa dela gure ekosistemen ikuspuntutik. Hau da, berez ez lukeela etxeko katurik egon behar. Ekosistema batentzat arazoa ez da katu antzutuak egotea edo are gutxiago ongi elikatuak. Arazoa da, hiriguneetan katu asko ditugula izan, eta jakina, gure hiri ekosistemetako fauna basatia izatzen dute. Hegaztiak, sugandilak, karraskari txikiak, ez dutenak zertan izan arratoiak edo etxeko saguak. Pequeños roedores que no son necesariamente ni ratas ni ratones caseros. Dale, cuando quieras. Vale, cierra bien. Kaleko katuen babeserako lan egiten duten elkarteek eta komunitate zientifikoak talka egiten dute arazoaren konponbidean. Nuestra sociedad en este sentido es, si me permites la comparación, pero es bipolar en el sentido de que... Gizartea alde horretatik bipolarra da. Izan ere, alde batetik, kalitate handiagoko hiri eremu berdeak sustatzen dira. Espezie basatiak hartzeko gai direnak. Eta bestetik, aldi berean, biodibertsitatea kontserbatzeko edo zeinaleginekin talka egiten duen hiri kolonien garapena bultzatzen ari gara. Que chocan frontalmente con cualquier esfuerzo de conservación de la biodiversidad. Hondarribiko katuak eta katu koloniak zaintzen dituzten beste elkarteek euren lana defendatzen dute eta gehienetan modu solidario eta doakoan egiten duten lanaren aldarria egin nahi dute. Si no estaríamos nosotras, y cuando digo nosotras no... Gu egongo ez bagina eta gu diodanean ez naiz gu biotaz bakarrikari, baizik eta lankide askori buruz ari naiz, adibidez Oiartzungo Itziar, Beasaingo Ane, leporaino sartuta dagoen jende piloa dabil honetan. Elkarteak eta eratu dituzte hau guztia modu antolatuan egiteko. Ba horrelako jenderik egongo ez balitz, inork ez lituzke zainduko. Por esto si no, no miraría a nadie. Ikusten dudanez, desenteko lana duzue, lan desenteko kagu. Fauna urbanoa kontrolatzen, kudeatzen, etorkizunera begira, ikusten duzue arazo berriak sortuko direla? Bai, ikusten dugu. Eta hor, lehen aipatu dugun aldaketa klimatikoak zeregin handia dauka. Temperaturak zenba eta gorago egon, hasi gara ikusten hemen esate baterako intsekto espezie berriak lehen ezienak hemen existitzen. Eltxo mota berezi batzuk, esate baterako tigre eltxoa. Hor, bai sortu daitezke osasun publiko arazo benetan larriak. Badagoz gaixotasun asko gureak berez ez direnak eta etortzen ari dira. Eta arazoa da, naiz eta gaixotasun tropikalak izan, esate baterako dengea, fiebre del Nilo, intsekto hoiek hasi dira etortzen, eta dira vektoreak, transmititu egiten dabe gaixotasune. Eta ikusten ari gara moskito tigre, eltxo tigrea, hemen badagoela ja finkatuta Euskadi osoan. Beraz, adi egoteko arrazoi bat. Arrazoi bat. Oso ondo ba, eskerrik asko, eta segi lanean esango dugu. Eskerrik asko zuei.
Hiritik aldendu eta Arabako mendialdera etorri gara. Gizakien eta animalien arteko elkarbizitzak bestelako zentzu bat hartzen du hemen, are gehiago, espazio berean bizi behar den espeziea otsoa denean. Andres Illana Euskadiko otso taldea ekimen kontserbazionistako kidearekin goaz. Otsoa denon ahotan dabil azken aldian, bi arrazoigatik. Alde batetik, Europan babesa galtzen ari delako, eta joera hori ona irits daitekeelako. Ha habido una guerra ideológica. Batez ere gerra ideologiko bat gertatu da, ez zientifikoa edo teknikoa. Erabakitzeko, otsoa babestu behar den, ala haren populazioa kontrolatzen segi behar den. Bestetik, badirudi laster sartuko dela indarrean, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiek landu duten otsoaren kudeaketa plana. Helburu bikoitza eta zaila du plan horrek. Otsoa eta abeltzaintza, biak babestea eta zaintzea. Kontuan izan behar da, eta planak hala egiten du, abeltzaintza estentsiboarekin batera bizi behar duela, eta hori erronka oso konplexua da. Bernako hitzarmena Europako Kontseiluak bultzatutako nazioarteko itun bat da. Besteak beste, erakunde horren baitan sortu ziren espezie babestuen katalogo nazionalak. Baina orain, Europar Batasunaren ekimenez, otsoaren babes maila jaitsi du. Zorrotz babestutako espezie izatetik, soilik espezie babestu izatera pasatu da. Txiki xamarrak dira, ez dut uste, otsoarenak izango direnik. Gainera giza oinatzak ere bertan daude, beraz txakurarenak izango dira, zaila da jakitea. Bernako hitzarmenean hartutako erabakia ez dago oraindik Europako legedian jasota, baina Europako batzordeak egin du dagoeneko proposamena. Martxoan bertan, Europako Parlamentuak eta Kontseiluak bozketa egingo dute, habitat izeneko zuzentaraua aldatzeko. Alegia, otsoak gaur egun duen babes maila murrizteko edo bere horretan mantentzeko. Aldaketa horiek gurean zer ondorio izango duten ikusteko dago. Oraingoz, Espainiako estatuko babes maila zorrotzagoa da. Lo que le protege totalmente. Orain benetan otsoa babesten duena da babes bereziko espezieen zerrendan dagoela. Habitat zuzentarauan gertatzen dena gora bera. Orain agintzen duena lesprea da, eta hori aldatu nahi dute. Zerrenda hori lespre izenaz ezagutzen da, eta otso iberiarra babesten du estatu espainiarraren lurralde osoan. Euskal Autonomia Erkidegoan gainera, espezie mehatxatuen katalogoan dago. Babes bikoitz hori aldatzeko zorian egon daiteke. Alderdi Popularrak proposamen bat aurkeztu du Espainiako Parlamentuan otsoari babes berezia kentzeko, hau da, lespretik ateratzeko. Otsoa Madrilen dagoen bitartean, lespren sartuta, autonomia erkidego guztiek euren lespreetan mantendu behar dute, gainetik dagoelako. Baina estatu espainiarrak aterako balu, Eusko Jaurlaritzak ere atera lezake. Hori da, egin nahi duten jokaldia. Zientzia, kasu honetan genetika, tresna oso erabilgarria da otsoa kudeatzeko. Euskal Herriko Unibertsitateko Farmazia Fakultateko Zoologia sailak aztertzen ditu, Arabako Aldundiko basozainek ekartzen dizkieten gorotzlaginak, ustez otsoenak. Lehenik, 3 egunez izaten dituzte -80 graduko temperaturan, parasito arriskutsuak izan baititzakete. Gero, jakin behar dute, gorotza azeriarena, txakurrarena edo otsoarena den. Material genetikoa aztertuz ikusten dute hori, eta baita gauza gehiago ere. Otsoale bakoitza bereiz daiteke, haren sexua ezagutu, eta baita talde bateko kideen ahaidetasuna ere. Hala, zenbat otso dauden jakin daiteke, talde bat osatzen duten, eta lagina denboraldi bat baino gehiagotan agertzen bada, populazioa bertan kokatua dagoen ala ez.
Orain dela pare bat urte edo, izan genituen emaitzak izan ziren, 20 individu ezberdin edo identifikatu genituen, baina honek ez du esan nahi individu guztiak aldi berean hemen zeudenik. Azkenean otxoa asko mugitzen den animali bada, eta 20 individu horietatik gehienez, 10 individu batera izatera ez inoiz iritsi, eta gainera gehienak oso gutxitan agertu zaizkigu. Horrek esan nahi du, justo sartu direla eta berriro atera, o dena delakoa, baina ez daudela hemen asentatuta. Mira, pues aquí tenemos un excremento que claramente... Hemen dugun gorotza egin berria da, eta argi ikusten da txakurrarena dela. Ez dauka ezurrik, hilerik edo antzekorik. Ni nada por el estilo. Bai administrazioak, bai talde ekologistek, iritzi bera dute otsoen funtzioari buruz. Beharrezkoak dira gure ekosistemetan. O sea, no puede haber nunca unos ecosistemas operativos funcionales. Ez da inoiz ekosistema eraginkorrek izango erabateko orekarik ez badago. Harrapakari apikaletatik hasi eta landare edo intsektuetaraino. Zenbait espezie apodunen gainpopulazioa arazo bat dela argi daukagu. Adibidez, basurdeena, baina baita orkatzena edo oreinena. Horien kopurua gaur egun oso handia da eta alde horretatik otsoak izatea ona da. Amaia Barredo Eusko Jaurlaritzako elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantza sailburuak Espainiako estatuan indarrean dagoen babesa jaistea eskatu du ofizialki, Europan izaten ari diren aldaketak kontuan hartuta. Horrek, otsoaren kudeaketa planaren etorkizuna bera kolokan jartzen du, edo gutxienez, planaren azken edukiak. Esto va un poco en cascada, Bata bestearen atzetik dator hau. Europako babes maila jaisten bada eta esaten badigute beste maila batean jarriko dugula, guk ere jaitsi genezake, lespretik eta gure katalogotik atera, eta bide irekiko genieke gaur egun gure planean jasota ez dauden zenbait ekintzari. Gaur egun, otsoaren egoera ikusita ezinezkoak direnak. Otsoak ez du babesik galdu momentuz, baina egoera une batetik bestera aldatu daiteke. Bere etorkizunaren inguruko eztabaida mahai gainean dago berriro ere. Beti izango dira elkar bizitza erronka berriak, batzuekin ari gara, pixkanaka bizitzen ikasten, zimitz, kirastunekin adibidez. Asiatik datorren intsektu hau ugaritzen ari da, nola ez, aldaketa klimatikoaren ondorioz. Giro epela maite du, eta horregatik, temperatura pixka bat jaisten denean gure etxeetara sartzen dira babes bila. Hauek ez dute kosk egiten beste zimitzek bezala. Kirastunek ez dute ezer egiten, zanpatu, akabatu edo hiltzen ez dituzun bitartean. Orduan, usain ez oso atsegina utziko dizute oroigarri gisa. Ondo pentsatuta, zimitz kirastunek elkar bizitzaren inguruko lezio polita irakasten digute gainera. Bizi eta utzi bizitzen. Datorren astera arte, agur!